17 errepidera sartzeko adarra erletzerako norantzkoan gaur gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte. Hala ere gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon, atzo enteratu ginen Kabakaz auzia dela eta irekitako barne ikerketa artxibatuko du Ertzaintzak. Inigo Kabakaz, gomazko pilota batek jo ostean hil zen 2012ko apirilean Ertzaintzak Bilbon jendearen kontra oldartu ostean auzi judiziala egin zen eta barne ikerketa ireki zuen Ertzaintzak eta Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak atzo Eusko Legebiltzarreko batzordean jakinarazi zuen ikerketa hori itzi egingo dutela. Inigo Kabakaz Ertzaintzaren gomazko pilota batek buruan jo ondoren hiltzen, polizia Bilbon jendearen kontra oldartu ostean. Ia 10 urte pasadira ordutik. Auzi judiziala egin zen eta operazioaren buru izan zen polizia zigortu zuten 2 urtera eta 4 urteko inhabilitaziora. Barne ikerketa ere ireki zuen Ertzaintzak eta Josu Erkoreka Segurtasun Sailburua jakinarazi duenez, barne ikerketa hori ere itxi egin dute, ikertzen ari ziren 6 ertzainetatik 5 aurka. Auziperatutako 6 ertzainen artetik bat kondenatu zuen, auzipean zegoen Ertzaintzako ofizial bakarra zen bera, eta beste 5 berriz, 2 azpiofizial eta 3 oinarrizko ertzain absolbitu egin zituen. Erkorekaren esanetan auzibidean zigortu zuten ertzainburuari ezin zaio ardura diziplinariorik eskatu, jada ez delako Ertzaintzaren parte. Gainontzeko 5ekin ere antzerakoa da egoera, Ertzaintzan lan egiteko inhabilitatuta baitaude. Denak ezgaitasun iraunkorra bitarteko, ez beraz adinaren ondorioz jubilatu direlako. Eta beraz Erkorekak adierazitakoaren arabera auzipetu zituztenei ezin zaie ardura diziplinariorik eskatu, jada ez direlako Ertzaintzaren parte. Formalki kanpo daudela, eta beraz erantzukizun disiplinarioaren aukera posibilitatea gainera erabat itxita dagoela hauen kasuan. Erkoreka sailburuaren agerraldiaren aurrean kritiko agertu da EH Bildu. Guztiz decepzionagarria, guztiz obszenoa iruditzen zait horrela amaitu nahi izatea, horrelako gertakizun bat, horrelako egoera bat, ulertu dezakete familia nola sentituko da hau entzunda. Hain justu Kabakasen gurasoek ezin egona adierazi dute ikerketa artxibatzeko moduari buruz. No han tenido nada de empatía con nosotros ni humanidad. El relato, la memoria, ¿de quién? ¿El nuestro dónde está? Bereziki mindu ditu Erkorekako hartarazi izanak epaitutako 4 agenteek Ertzaintza utzi dutela eta beren ibilbide profesionala etenda ikusi dutela. Ezintasun iraunkorra eragin duten arrazoi medikoak aipatuz. Aldiz familiarentzako ez du hitzik zuzendu sailburuak. Pilotak bota zituzten ertzainen artekoa zen bera ere. Gaiaz aldatuta COVID-19aren bueltan, Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialak goizean goiz argitaratu zuen atzo Inigo Urkullu lehendakariak sinatutako dekretua COVID ziurtagiriari buruz. Dekretuak zehazten duenez urtarrilaren 31 arte indarrean egongo da neurria, izan ere dekretuak dio unean uneko egoera aztertuko dela. Ziurtagiria non eta nola eskatuko den ere zehazten du dekretuak hala 100.000 biztanleko intzidentzia metatua 300 kaso edo gehiago duten herrietan eta hirietan ostalaritza guztian ezarri da ziurtagiriaren eskakizuna eta kiroldegi, gimnasio eta frontoietan baita ospitale, zentro soziosanitario eta espetxeetako paziente eta egoiliarrak bizitatzeko ere. Izan ere, COVID-19ak zeharo baldintzatu zituen pasaren urteko Gabon jaiak. Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan Inigo Urkullu lehendakariak eskatu egin du pandemiari aurre egiteko neurriak zorroztasunez, konpromisoz eta arduraz. Betetzeko hala Gabonetarako aste eskaz bat falta dela eta herritarren iritzia ezagutu nahi izan du 11 telebistak beraz, entzun dezagun bilbotarren iritzia. Gabonak heltzear daude familia eta lagunekin biltzeko garaialegia. COVID-19ak zeharo baldintzatu zituen pasaren urteko Gabon jaiak eta ezoiko moduan afari eta bazkariak antolatu ziren.
Aurtengo urte amaierako ospakizunak nolakoak izango diren zalantzan dago. Izan ere, Iñigo Urkullu lehendakariak eskatu du pandemiari aurre egiteko neurriak zorroztasunez, konpromisoz eta arduraz betetzeko. Halaber, Gotzone Sagardui osasun sailburuak ohartarazi du kutsatzeak goia jo dutela Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Horiek horrela, oposizioak salatu du Osakidetza gainezka eginda dagoela eta baliabide gehiago jartzeko eskatu diote EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek, PPek eta Ciudadanosek Eusko Jaurlaritzari. Gabon Jaiak Ezbaian herritarren iritzia ezagutu nahi izan du Hamaika telebistak. Bai, ospatuko dira, baina COVID dela eta izango da pasaren urtean bezala edo antzerakoa. Kontuz ibili beharko gara, da familiak banandu edo taldeak egin, da, jazta. Ondo pasada da ikusan Gabonak eta jai guztiak. Bueno, izango dira igazkoaren antzera, normaltasunetik oso urrun. Ezin dugu 30ko familia ezin gara batu, egin beharko dugu nukleo txikietan. Eta, bueno, horrek ez dugu esan gure txarto pasatuko dugunik, ondo pasatuko dugu. Ni pentsatzen dut izango direla erdibideko gauza bat. Batzuek egingo dute pasan urtean bezala bildur askorekin, baina beste batzu ja superatu dute egoera guzti hau. Y pues eso, que para quedar con mis amigos, para reunirme con la familia y todo, pues hay muchas dificultades. Hala, maskara erabiltzea, pilaketak saihestea eta tertoa jartzea direla babesik onena azpimarratu du Urkulluk. Hamaika telebistak bildu dituen ahotsek adibidez azaldu dute familiakide hurbilekin bilduko direla. Printzipioz ez maskarilla erabiltzen dugu, da gero jateko orduan, ez. Neurri berezirik ez, betiko bizitza ingo dugu eta kitxo. Elkartuko gara eguneroko familiardekoak eta besterik ez. Ez dago ingo eskara asko batuko eguneroko bizitza. Gure etxean erreza da, guk egite duguna afaria, amak eta biok egite dugu bakarrik, hasik egin dugu normal, inolako proba barik bez. Eusko Jaurlaritzak ez du neurri berezirik oraindik indarrean jarri. Bien bitartean, Nafarroako gobernuak gomendatu du Gabonetan gehienez 2 familia unitate biltzea. Horrez gain, aurrez jadanik prekarizatuta zegoen sektore bati areago kalte egin dio pandemiak. Gaizka Insuntza Audientz taldeko musikari eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlariak koronavirusaren ondorioz sortutako osasun krisiak musikariengan zer nolako eragina izan duen ikertu egin du. Hitz batek labur bildu badezake musika industrian COVID-19ak eragin duena zuloa litzateke egokiena. Horixe da sektorean ari diren langileek duten sentsazioa, eta sentipen horri datuak jarri dizkio Gaizka Insuntza musikari eta EHUko ikerlariak. Musikari elkartearekin ondu du Insuntzak ikerketa, euskal musikariei inkesta bat betetzeko eskatuz egin duena. Orotara 310 musikariri bidali diete inkesta, baina 55 baino ez dute bete. Lagina eskasa dela onartu dute ikerketaren egileek. Hala ere, inkesta musikari elkarteko bazkide guztiei bidaltzeak aukera eman die askotariko musikarien gana heltzeko. Emaitzei erreparatuta argi ikusten da ondorioa. Pandemia aurretik jada larria zen egoera larriagotu du COVID-19ak. Hain zuzen, inkesta egin duten musikarien 18% baino ez du musika ogibide. Gainerako guztiek diru sarrerak bete behar dituzte beste lan batzuekin. Gainera, zuzeneko emanaldiak dira musikarien diru iturri nagusia, eta noski horretan izan du eragin gehien pandemiak, kontzertu asko eta asko bertan behera uztera behartuta. Kontzertuetatik lortzen dute musikariek irabazten dutenaren 89%, eta ikerketak argitara atera duenez, zehazki 160tik gorakoak izan dira pandemiaren ondorioz izandako galerak inkestatu gehienentzat. Zuloa betetzeko instituzioek sektorera bideratutako laguntzak nahikoak ez direla izan uste dute sortzaileek gainera. Kasu askotan, eskatu ere ez dituzte egin, baldintzak betetzen ez zituztelako. Inkestatuen laurden bat inguruk eskatu du laguntzaren bat, eta horietatik 167 jaso ere egin dituzte. Aldiz, laguntza horiek jaso dituztenek ere uste dute ez direla nahikoa izan.
Eta hezkuntzari helduta, Frantziara begira jarriko gara hezkuntza ministerioak eskualdeko hizkuntzen eta kulturen irakaskuntzari buruzko zirkularra publikatu du bere aldizkari ofizialean 2017ko zirkularra ordezkatzen du eta hizkuntza gutxituen murgiltze irakaskuntza arautzen du. Dokumentu administratiboak ikastetxeen esku uzten du ikasitako hizkuntza bakoitzari eskainetako denbora eta murgiltzen metodoa erabiltzea posible dela dio frantsesaren eta hizkuntza gutxituaren maila bereko ezagutza jarri ditu baldintza gisa eta ebaluaketa osagarriak egingo dituztela iragarri du. Hizkuntzen kontseilu nagusia sortuko dute eta biltzarretako bat hizkuntza gutxituei buruzkoa izango da. Hezkuntzaz gabiltzala, Ernai Gazte Antolakundeak eta SEPC herrialde katalanetako ikasle sindikatuak adierazpen bateratu bat plazaratu dute Castells lege gisa izendatu dituztenen kontra, hau da, unibertsitateko elkarbizitza legearen eta unibertsitate sistemaren lege orokorraren aurka. Hezkuntzaren merkantilizazio prozesuarekin eta privatizazioarekin lotu dute bi eragileek legeen asmoa eta horren salaketa egiteko EHUko Gasteizko, Leioako eta Donostiako kampusetatik abiatuta mobilizazioak egin ditu Ernaik gaur eguerdiko 12etan. Izan ere, salatu dute Espainiako gobernuak demokrazia ikasgeletara eramango dutela hitzeman arren manifestaziorako, elkartzeko, adierazpen askatasunerako eta grebarako eskubideak gogor zigortu eta zapalduko dituela legeak. Eta beraz, privatizazioan eta merkantilizazioan sakontzeko lege batzuk direla, ez? Elkarbizitza legeak egiten duena da, ez du esaten, ez? Bere horretan oztopatuko dituenik mobilizaziorako eta eztabaidarako espazio desberdinak, baina egiten duena bada erregimen disiplinatorio berri bat ezarri, ez? Euskararen normalizazioa eta segregazioa biardatz horiek izan ziren aipagai atzo ere Eusko Legebiltzarrean hezkuntza hitzarmena lortzeko lantaldean parte hartu zuten eragileen artean. Jaurlaritzak beste hezkuntza lege bat egiteko asmoa du. Eusko Jaurlaritza beste hezkuntza lege bat egiteko bidean da, eta hori gauzatu baino lehen hezkuntza hitzarmen bat adostu nahi du Legebiltzarrak. Hori ala hezkuntza hitzarmena lortzeko lantaldean parte hartu duten eragileen artean, euskararen normalizazioa eta segregazioa izan dituzte hizpide legebiltzarkideek gizartean ordezkaritza duten zenbait eragilerekin batera. Euskadiko Eskola Kontseiluak proposatu du udaletako eskola kontseiluak indartzea, ikastetxeen eta ikasleen parte hartzea sustatzea, formakuntza jarraia ematea eta proposamenen betetze maila zaintzeko batzordea sortzea. Euskadiko Gazte Kontseiluak bere aldetik euskararen normalizazioa eta ikasleak subjektu aktibo gisa aintzat hartzea eskatu du. Euskaraz ikastea bermatuta ez dagoela eta erabakitzeko prozesuen parte izan nahi dutela nabarmenduz. Ikama ikasle antolakundeak ere eskaera bera egin du. Hezkuntza komunitateak eta ikasleek hitza eta erabakia izatea prozesu honetan. Horrez gainera ebaluazio sistema aldatzeko eskatu dute. Bestetik hizkuntza eredua ere hizpide izan dute. Euskaraz ikastea ezinezkoa dela eta hori bermatzeko baliabiderik ez dela jartzen adieraziz. Euskarazko doako hezkuntza publiko aldarrikatu dute eta burujabea. Bien bitartean Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioak eta ELA sindikatuak prozesu parte hartzaile bat eskatu dute. Konfederazioak bere aldetik eskatu du ituntza berehala eteteko, kohesioan eta justizia sozialan oinarrituko den titulartasun publikoko ikastetxeak izateko, euskara bizi berritzeko planak osatzeko eta akordia adostasun sozialean eta parte hartzan oinarritzeko. Elak berriz hezkuntza sistema publiko eta plural bat defendatu du, inklusioa eta pertsonaren garapen integrala sustatzen duena, burujabetzan pausak emango dituena, murgiltze ereduan aurrera egingo duena, feminista, ekologista, laikoa eta lan baldintza onak bermatzeko bideak ezarriko dituena. Privatizaziorik gabekoa, behin-behinekotasun gutxikoa eta ratio egokiak aplikatuko dituena. Bestaldetik ekonomia arloko gaiei helduta inflazioak goian jarraitu du azaroan Hego Euskal Herrian. 5,2 batik bat argindarraren, elikagaien eta erregaien prezioen gorakadaren ondorioz. Gainera energiaren garestitzeak beste zerbitzu eta produktu batzuen salneurriak igotzea eragin du. Inflazioak goian jarraitu du azaroan Hego Euskal Herrian, 5,2.
Batik bat argindarraren, elikagaien eta erregaien prezioen gorakadaren ondorioz, mende honetako kopururik handiena izan da. Energia garestitu izanaren ondorioz ari dira orain handitzen beste zerbitzu eta produktu batzuen salneurriak. Izan ere aurten 27,6 garestitu dira argindarra, gaza eta beste erregaien prezioa Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta 42,4 Nafarroan. Gazaren garestitzeak gainera ez duetenik markak hausten jarraitzen baititu. Eta horren prezioak erabat baldintzatzen du argindarraren prezioa Europako Batasunean. Herrialde gehienetan gazak markatzen baitu zenbat diru jasotzen duten elektrizitate ekoizleek. Hori delako eskaera betetzeko erabiltzen den azken sistema. Alabaina, Laboral Kutsaren negozio ikerketa taldea baikorra da 2022 begira. Prezioen gorakada eragiten ari diren faktore asko urte hasieran normalduko direlakoan baitago. Eta uste du gainera Euskal Herrian hazkunde urtea izango dela. Egun inflazioa 5,2koa da Euskal Herrian, eta Jose Madariaga ikerketa taldeko buruak azaldu du igoera horren 80%, garraio, etxebizitza eta bizitza barneko energia garestitu izanaren ondorioa dela. Eta ikerlarien ustez, 3 hilabeteko epean normaldu daiteke. Horiek horrela 2021ko batazbesteko inflazioa Nafarroan 3,3koa izango dela uste duten, eta 3koa Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Aditu gehienen ustez eskariaren handitzeak energia berriztagarrien ekoizpen txikiagoak eta bereziki gazaren prezioaren igoerak eragin dute egungo egoera. Azken aldagai horrek garrantzi berezia du oraingoan, gazaren prezioa ere maila historikoetan baitago. Bada prezioa paltzeko asmoz, Espainiak eta Frantziak erosketa bateratua egitea proposatu zioten Bruselari. Europako herrialdek kanpotik ekarri behar baitute gaza. Bruselak ez du erosketa bateraturik onartuko gazaren prezioari eusteko. Bakarrik arazo larriak dituzten estatuei baimenduko die beste herrialde batzuekin batera erosketak egitea. Baina gaur egungo egoera ez dela hori azaldu du Bruselak. Erreserbak 72an baitaude. Hala biltegien maila dela eta lasaitasun mezua bidali du, baina kontrol gehiago ere nahi du. Gazaren prezioa inoiz ikusik gabeko kopuruetan dago, horregatik prezioa apaltzeko asmoz, Espainiak eta Frantziak erosketa bateratua egitea proposatu zioten Bruselari. Europako herrialdeek kanpotik ekarri behar baitute gaza, Errusiatik, Algeriatik eta Amerikako estatu batuetatik nagusi. Baina Alemania eta Belgika adibidez kontra azaldu ziren eta erdibideko akordioa lortu dute azkenean. Estatukideek hilabeteak gaiari buruz eztabaidatzen eman ondoren. Eta erabakitakoaren arabera muturreko egoeran zoilik egin ahal izango dituzte halako erosketak. Egun aldiz, erreserbak ohi baino 12ko ahalmen gutxiagoan daude. Europar Batasunak uste du gainera, udaberretik aurrera egoera normalizatuko dela. Era berean, nabarmendu du gaz biltegien egungo egoera ez dela kezkatzeko modukoa. Alabaina horren kontrola indartu nahi du aurrerantzean arazoak ekiditeko. Bestalde, hidrogeno berdea bultzatzeko eta metano eta karbono emisioak murrizteko, Europako Kontseiluak eta Parlamentuak akordioa egin dute. Eta horrela 2030tik aurrera ez da egingo gazbide eta petrolioarekin loturiko azpiegitura gehiago. Horiek horrela Pedro Sánchez Espainiako presidenteak adierazi du estatuak izan nahi duela hidrogenoan erreferentziazko potentzia Europan zein munduan, bai sorkuntzan, bai kontsumoan. Horregatik, Espainiaren helburua da 2030erako hidrogeno ekoizpenean 4 gigawatt lortzea. Hau da, Europako Batasuneko hidrogeno ekoizpenen helburuaren 10%. Eta bestetik kiroletan garaipen handia eskuratu du Lointek Gernikak Eurokopako lehen kanporaketako joaneko partidan. Hortxe informazioa zehaztuta Iker Aginagaren eskutik eta bueltan elkarrizketari helduko diogu orain arte. Garaipen handia eskuratu du Lointek Gernikak Eurokopako lehen kanporaketako joaneko partidan.
Kukuroba talde turkiarra hartu du mendean Bart Malosten talde bizkaitarrak, 83 eta 59, eta eskura du hurrengo faserako sailkapena. Atzo arte ez zuen Mario Lopezen taldeak garaipenik lortu etxean Eurokopan eta egunik onena hautatu zuten aurrenekoa eskuratzeko. Kale edo bale egiteko momentua heldu denean eman dute jokorik onena Gernikarrek, eta hasi eta buka izan duten norgehiagoka kontrolpean txapelketako talderik onenetakoa den Kukurobaren aurrean. Lehen laurdenean hartu zuten aurrea markagailuan 24 eta 15 bukatuta lehen 10 minutuak. Erritmoak behera egin zuen bigarrenean eta atsedenaldira 6 puntuko aldearekin heldu ziren etxekoak. Hirugarren laurdenean aldiz, partida apurtu zuten. Atsedenaldiaren osteko lehen 5 minutuetan ez zuten jaurtiketa bakarra ere huts egin, eta 27 puntu lortu zituzten Gernikarrek. Horrek lehia erabakita utzi zuen. Azken laurdenera 22 puntuko aldea zailegatu baitzen etxeko taldea. Azkenekoan eutsi baino ez zuten egin behar, baina aldea 24 eramatea ere lortu zuten. Melisa Berkaninobik izan zen Gernikarren nonena, 32 puntu eta 8 errebote bilduta. Gainera, 3 marratik gau aparta eman zuen, 8 jaurtiketatik 6 hartuta. Datorren astean jokatuko dute Turkian itzuliko partidua, eta baieztatu beharko dute Bart emandako maila. 24 puntu baino alde txikiagoaz galduta ere, nahikoa izango zaio Lointe Gernikari sailkapena lortzeko. Gabon berriro gaurko elkarrizketan ekonomia izango dugu izpide, izan ere Julen Bollain dugu hemen gurekin. Gabon, Julen? Gabon bai. Ekonomilaria, irakaslea, ikerlaria, eta orain duela aste gutxi, liburu bat argitaratu zenuen, oinarrizko errenta etorkizunezko erreminta. Oia. Konta eguzu, liburuan diozu oinarrizko errenta ez dela neurri bakarra izan behar. Zure ustez, zerk lagundu beharko lioke horri? Bueno, beti, nik uste dut eukibagula argi oinarrizko errentaren helburua zein dan. Eta oinarrizko errentaren helburua da guztion existentzia materiala bermatzea, hau da, guztio behar basiko batzuk bermatuta eukitzia, eta guztion askatasun kotak haunditzea, guztiok, behar basiko horiek bermatuta ditugunean, izango gara aske, nahi duguna bizitzan inari izateko, ez? Orduan, oinarrizko errentaren helburuak hoie big diaz, batzutan emoten dizkegu beste botere batzuk ez ditxunak, eta horregaitxik esateot, oinarrizko errenta ez du, adibidez, kapitalismoarekin amaitxuko, ez du, lanan aldaketa naiz eta sakonak izan, baina ez du lan merkatua konponduko, ez, beraz, honi erantzun bat emon nahi bat diogu, feminismoan aldetik adibidez, beste erraminta batzuk behar ditugu, beste politika batzuk behar ditugu, ez? Orduan, argi aukibia dugu, oinarrizko errenta gobernu baten politika ekonomikoaren erraminta bat dala, garrantzitsua baina bat bakarrik, baina beste asko behar ditxura bebai, sisteman aldaketa sakon bat erainalizateko. Orain, Julen, feminismoa aipatu egin duzu, adibidez generoaren aldetik. Oinarrizko errentak lanean oraindik dauden desberdintasun horiek murrizten lagundu dezake? Bai, alde batetik, eukibegu kontu bebai, lana kontzeptu moduan enplegua baino asko zabalagoa dala. Enplegua lan ordaindua izango litzateke, baina lanan barne bebai dakau, bolontariotza adibidez edo, zaintzak, etxeko lanak eta barrez. Orduan, alde batetik oinarrizko errentak baimenduko dozku, enplegua ez den beste lan guzti hori bebai baloratzen eta bizibilizatzen, ez? Horri balore bat emoten gaur egungo gizartean, barne produktu gordinan ez dauen ez, kontutan hartzen, ez du balorerik gure gizarten, ez? Naiz eta komuna guztiona sostengatzen laguntzen duena eta beharrezkoa dana, ez? Baina egia da baita ere lan merkatuan eragin bat izango duela, ze oinarrizko errenta batek, zure existentzia materiala bermatuta akazunean, emoten dutzu askatasuna ezetz esateko, ez? Eta, zabor enplegu batzuei edo baldintza oso txarrak dituzten enpleguei ezetza esateko baimena emoten dozko edo askatasun hori, ez? Karo, lan merkatu ikusten badugu prekarizatua dau, baina gehien bat bi kolektibotan prekarizatzen da, emakumeetan eta gazteentzat, ez? Orduan, lan merkatura, jungo ginateke modua askeago batean,
kontrato laboral hortako ahulenetan, eta ahulenak izango litzateke langileak, batez be emakumeak eta gazteak. Beraz, askatasun asko handiagoa, eta botere gehiago izango genuke lan merkatuan gure baldintzak negoziatu ahal izateko. Eta baldago orain arte oinarrizko errenta aplikatu duen herrialderen bat? Gaur egun ez dakagu oinarrizko errenta 100% aplikatu duen herrialderik, dakau estatu batuetan, estatu bat, Alaska, 1981 daka oinarrizko errenta antzeko bat, baina bere kantitatea ez da pobreziaren atalasaren gainetik ezartzen. Orduan, ez litzateke oinarrizko errenta bat izango, baina emaitza interesgarriak emote izkigu. Alaska pasa izan da, 80. hamarkadan estatu batuetan, desberdintasun gehien zegoen estatu bat izatetik, pasatu da gaur egun berdintasun gehien dagoen estatu batera izatera, ez? Beraz, ikusi aldou ze efektu izan dituan, eta gero, baita ere, 80. hamarkadatik hainbat proiektu pilotu egin diaz, gehienak, azken 10-5 urteetan gutxi gora bera, ez? Eta ez gara jun bihar, estatu batuetara edo Kanadara, zeinetan, egin diren proiektu pilotuak, ez? Baina hemen dakau, Bartzelona nintzen, oin dela bizpairu urte, Finlandian nintzen beste bat, Herberetan, Eskozian, Frantzian, Alemanian, gero dakau, India, Kenia, Namibia, orduan herri desberdinetan, ekonomia desberdinetan izan da, eta oraintxe bertan, Katalunia mailan, proiektu piloto bat aurrera atera nahi da bebe, proiektu pilotuak ez digute erantzun, emaitza, guztiak emoten, baina interesgarri batzuk bai, eta gainea lortzen dute, edabide guztietan, Financial Times, The Economist horrelako edabide haundixek oinarrizko errentai buruz hitz egitea, eta hori guretzat nola ez lorpen bat, garaipen bat da. Katalunian esan dozu proba pilotu bat dagoela martxan, baina Espainian adibidez, negoziaketak daude horren inguruan? Momentu honetan ez. Momentu honetan Espainia mailan ez dago, naiz eta pasaden urtean kongresuan eztabaidatu intzan. Baina, ez dirudi gaur egun kongresuan dauden indar politikoak gutxienez, oinarrizko errenta bat, defendatzen duten momentu hontan, ez? Egia da, oinarrizko errenta badirudi, boteretik gerota urruno egon, gerota interes gehiago sortzen dauela alderdi politikoetan, eta boteretik gerota gertuo, azten juten diazela oinarrizko errenta hortaz, ez? Hau, herri askotan gertatzen da, baina, kasu honetan Espainian ez dau gaur egun alderdirik oinarrizko errenta defendatzen duenik. Egia da, Euskadin badakagu, ekimen bat, herri ekimen bat, 10.000 sinadura biltzen ari dana gaur egun, 8.000 sinadura baino gehiago darama, eta seguramente, otsaian martxuan, Eusko Legebiltzarrean, alderdi politiko guztiek posizio bat hartu beharko dute, eta baietza edo ezetza eman beharko diote Euskal Autonomia Erkidegoan oinarrizko errenta bat ezartzeari. Eta zuk pertsonalki zer oinarrizko errenta eredu ezarriko nahiko zenuke edo? Oinarrizko errenta bere definizioan nahiko zehatza da. Oinarrizko errenta izango litzateke diru esleipen bat, individuala, pertsonei emote jake, ez familiei, gaur egun ditugun errenta minimoak moduan, unibertsala, pertsona guztiok kobratuko genuzke, eta hoi, da oso printzipio interesgarria, ze gaur egun ditugun errenta minimoak, diru-sarrerak bermatzeko errenta, edo RGI esaterako, jende asko kanpo lagatzen dago, adibidez Euskal Herrian, pobreak diren 130 ez diaz errenta minimo programa hauetan sartzen, orduan, zuloak dituzte programa hauek eta jende asko zulo horietatik jauzitzen diaz, oinarrizko errenta ez, guztiok kobrauka nuke, eta baldintzarik gabekua da. Hau da, berdin dotza, zure maila ekonomikoa, estatusa, dana alakoa, guztiok giza eskubide moduan kobrauko genukelako oinarrizko errenta hau. Beste galdera bat dago horren inguruan, pobreak aipatu dituzu, beste aldetik ikusita. Herritar bakoitzaren aberastasuna kontutan hartuko litzateke edo guztiei berdin banatuko litzaieke? Guztiei berdin banatuko litzaieke, eta hau ulertzeot batzutan hasiera baten igual arraroa inar jakula ez, baina logika bat daka, hau da, guztiek kobratuko lukete, baina guztiek adibidez dakau sarbidea osasun publikora edo hezkuntza publikora. Hori ez dugu ez baian jartzen, ez? Zer gertatzen da? Galdetu jaguna da nola finantzatzen dugu. Osasun publikoa guztiok dakau juteko almena, baina aberatzenak direnek gehi ordaintzen dute osasun publikoa hori finantzatzeko, ez? Hemen berdina gertatuko litzateke. Hau da, guztiek oinarrizko errenta jasotzea, ez dau esan nahi guztiok irabazleak izango diatzela. Hau da,
finantzatzeko orduan, ikusi behar dugu nola finantzatzen dugu, normalean erreforma fiskal baten bidez finantzatzen da, eta erreforma fiskal bat izango litzateke errentaren eta aberastasunaren birbanaketa bat. Hau da, aberatsana den 120, zerga gehiago ordaindu beharko lituzke, eta estriktuki aberatsa ez den 180, bere egoera monetarioa hobetuta ikusiko luke oinarrizko errenta honekin, ez? Beraz, hori klaru geratzea, guztiek jasotzea, ez da nahi esan guztiek irabaziko dutenik. Eta horrek beste galdera bat dakar, zenbateko izan beharko luke oinarrizko errenta bat? Bueno, oinarrizko errenta, karo, nahi baldin badugu guztion existentzia materiala bermatzea, guztion behar basikoak kubritzea, izan behar da gutxienez, kantitatea berdin pobreziaren atalasa, ez? Kasu honetan, gure erkidegoan, urtean 12.577 euro da, hau da, gutxi gora bera 1.000 euro hilian. Hoi da, dioguna, gaur egun bizitzeko pobrezia atalasan beharko genukena. Karo, lehen galdetzen zoztasuna, ez? Hau nahikoa da Euskal Herrian etxe bizitza bat izateko? Ba ez. Alokairuan juteko, eta 5 urteko pertsona bat, 1.000 eurokin, igual ezin dago bizi, ez? Eta alokairuan jun, ezin dago emantzipau. Bueno, eske oinarrizko errentan helburua ez da etxe bizitzan problema arazoa soluzionatzea. Hortarako behar ditugu, etxe bizitza arazoa konpontzeko beste politika batzuk. Orduan esan genezake, oinarrizko errenta beste erraminta moduan gehituko zala edo aplikatuko zala, ezta? Hoi da, oinarrizko errenta izango litzateke ongizatearen beste euskarri bat, ongizate estatuaren beste euskarri bat. Oso garrantzitsua, dudaipez, baina beste euskarri bat, eta horregatik kontuz egon behar gara, kontutan euki behar dugu, norbaitek esaten dagoenean, eta esaten da, batzutan, eskubitikan, batzuk esatea be, oinarrizko errenta izango litzateke modu liberal baten ulertuta, pertsona batzuentzat oso desiragarria. Hau da, guazen ongizate estatu guztia hartzera, guazen zatitzera gizarte guztian zer, eta bakoitzei bere partia emoten diogu. Hori bai, ez dozu eukiko hezkuntza publikoa, ez dozu eukiko osasun publikoa, ez ditxuzu pentsioak eukiko, eta bizi bat baldin bakazu, tratamendua zure poltsikotik ordaindu beharko doztu, ez? Orduan euki behar dugu kontuz, eta hori orduan galdetzen danean, oinarrizko errenta eskumakua edo eskerrekua edo progresista edo kontserbadorea danean, galdetu behaguna gure buruari da nola finantzatzen dugu. Birbanaketa baten ondorioz edo ongizate estatuaren ondorioz. Hoi izango litzateke bi alderaketa horiek. Eta oinarrizko errentaren aplikazioaren ondorioak edo ondorioi erreparatuz, herritar bakoitzak zuk esan duzun moduan diru sarrera finkoa izatekotan, lan egin behar duten edo pertsonen kopurua agian murriztuko litzateke. Hau ez litzateke hau kaltegarria izango? Bueno, hoi logikak hori esaten digu, ez? Eta nik ulertzen dut. Bai, ulertzen dut, baina ze ikusi dugu kontrakoa gertatzen dela. Eta hori ikusi dugu adibidez oso ondo Finlandiako proiektu pilotuan. Eta hori arrazoi bat daka, eta ekonomian pobreziaren trampa deritzogu honi, ez? Ze gertatzen da gaur egun? Norbaitek RGI edo diru sarrera bermatzeko errenta kobratzen baldin badau, eta lan merkatuan lan bat, o enplegu bat eskaintzen badiote, eta onartzen baldin badau, diru sarrera bermatzeko errenta kendingo diote. Ze ezin dozu gaur egun diru sarrera bermatzeko errenta, edo ingreso minimo vitala euki, eta aldi berean, tope bateraino ez, baina lan ordaindu bat euki. Orduan hori da pobreziaren trampa, eta pertsona horrek, mai gainean jarri behar dau, komeni jakon enplegu bat onartzea, edo ez. Eta honek, bebai, iruzur fiskal txikia aurrea eramaten dau, ez? Pertsona askok ben lan ingo daue, ze gaur egun bi errenta eukitzia, onura gehiago ekartze ditu, izozkailua bete behar dozunean, edo berogailua piztu behar dozunean, etorkizunean, kalteak izango dituzun arren, adibidez pentsioak edo desenplegua eta abar ez dituzuko otizauko hortarako, ez? Oinarrizko errentakin ez da gertatzen hori. Oinarrizko errenta zoru bat izango litzateke, bale? Orduan, inok, eskubide bat den nenean, inok ez dutzu inoiz diru hori kenduko. Hau da, zuk egongo zara intzentibauta, nahi izango dozu, lan itxeko, ze beti lan itxen bozu, irabaziko dozu, hilea amaieran, oinarrizko errenta kobratzen duen pertsona, baino diru gehiago, ez? Orduan, errenta minimoak desincentiba hoitzen dabe lan bilakaera hori, eta oinarrizko errentak, Finlandian dio da moduan, ikusi da moduan, incentiba hoitzen dago. Hau da, pertsonak gehiago aktibatzen diraz, lan merkatuan.
Eta, lanaren arira, oinarrizko errenta unibertsal bat pentsioen ordezkoa izango litzateke adibidez? Hor, danetik ikusi da, hor, ikerketa ugari indiaz, azken finean, datuak ditugunean, ikertu itxen dugu, eta batzutan, mai gainean jartzen da, oinarrizko errentaren kantitatearen berako, hau da, oinarrizko errenta, 1.000 euro izango balitz, 500 euroko pentsioa desagertu itxen da, eta zuk 1.000 euro izango dituzu, hilea maieran. Zer gertatzen da, pentsioa 1.500 eurokoa da, baldin bada? 1.000 eurotara arte oinarrizko renta kurrituko dau, eta beste 500 komplementa ingo diaz. Inor, galtzen ez irtetzeko, 180tik bera baldin bazauz, ez? Hau da, ez baldin batzea, aberatxena den 120. Zer gertatzen da, datuak izaten, inaldo gula, beste ikuspuntu bat ez, eta pentsionistetatik asko esan inda, azkenen urteotan, inariketa hau. Zer gertatzen da, pentsioak ez baditzugu ezabatzen. Eta adibidez, azaruan bertan defenditu neban tesin doktoralian, hor, Euskal Autonomia Erkidegorako ikerketa bideragarritasun ekonomiko ikerketa bat itxen da, eta hortan mantendu itxen ditugu pentsioak, ulertuz, langileok, pertsonok, urtetan zehar irabazi ditugun eskubideak direla. Eta, zinezkoa egiten zait pandemiari buruz galdetzea edo, zure ustez honek pandemiak eragina izan du pixkate sistema ekonomikoaren etorkizuna birplanteatzeko joera edo zuk uste duzu aldatu egin duela? Ikuspuntu ekonomiko batetik esan genezake, atrebetuko nintzen ezatea gutxienez, 80. hamarkadan hasi izan ideologia neoliberal hori Reagan eta Thatcherrekin, pandemia dela eta pixkanaka erortzen hasia dela, eta hainbat diskurtso ezarri hasianak, adibidez meritokratikua eta abar, ikusi diaz errealitatean ez dakatela islaik. Zer gertatu da, pandemian gerau garala, pertsona asko gerau diazela, inolako diru sarrerarik barik, orduan, bai planteatu da, eta gero eta kolektibo erakunde gehiago, atea dituzte manifesto asko oinarrizko errentaren aldez. Adibidez, mugimendu feminista batzuetatik, LGTBI kolektiboetatik, kulturako mila profesional baino gehiago, atea zeben Estatu Espainolan horrelako manifestu bat esanez, politika kultural onena oinarrizko errenta bat izango litzatekeela, mote hotzu askatasuna, zure abileziak, trebetasunak, nahiak eta abar trebatzeko, eta orduan, egia da, oinarrizko errenta bat, oinarrizko errenta pandemian, oi hartzun asko izan duela, inkluso, Francisco Aita Santuak, bere liburuan, uda hontan, oinarrizko errentaren alde indau. Orduan, pandemiak badirudi, modu instrumental baten gutxienez, erakarri induela jende asko oinarrizko errentarun. Lehen esaten hotzun, azkenengo 5 urtetan, itzein da oinarrizko errentai buruz, azkenengo 5 mendeetan baino askoz gehiago. Eta hori, azten da, 2016an Suitzan erreferendum bat itxen danean, jarraitzen dago Finlandiakin, eta orain pandemia berriz ere oinarrizko errenta mai gainean jarri dau. Eta maitzeko Julen, konde guzu zer ondorio atera dituzu zure liburuarekin edo? Ondorietako bat, eta nik irauko nintzen Guy Standing, mundu mailan ekonomi famatua, nazioarteko diru funtsan eta itzaldiak emote dituna, epilogua idazten dau liburuan, eta berak esateu momentu baten politikariek dakatela espageti harima, alma de espageti dio. Eta hau da, intelektualki ez diazela oso trebeak, baina presioa ulertzen dutela. Eta nik liburuan usteot hori nahiko garrantzitsua dela, eta lako ondorio bat aterako nuke, eta gaur egun ikusten baldin baditugu inkestak, azkena indana Europa mailan esate digu, Europar biztanleriaren 68% oinarrizko errenta baten alde ingo zukeela, boskatuko zukeela. Orduan, gauzia da, herritar normalak, zu, ni, guztiok, presioa itxeko hau aldatzeko prest gaude, edo ez. Eta nik horrekin gerauko nintzen. Eta gero beste gauza bat importantea iruditze jatana bebai da, zenbat erakartzen duen horrelako gai bat gizartea, Eitxa da, oso ondo funtzionatzen ari dela liburua, eta 3 aste hauetan oso oi hartzun handia izan duela. Beraz, horrelako ekonomia liburu
divulgatibo bat dala, zen liburu divulgatibo bat, akademikoki irten, o mundu akademikotik irten, eta jendia erakustia zedan oinarrizko errenta bat modu simple baten, ez, ikusi da, jendiak modu honez hartzen dauela, eta, pixkanaka gero eta jende gehiago oinarrizko errenta baten alde itzen dauela. Etzen nuen espero horrelako harrera izatea. Etzen nuen ez neban espero, eta gaina esklusiba moduan, atzo bertan editorialetik deitu zozen, eta esan zozen bigarren edizioa badatorrela, hasi que nire etxik oso pozik, eta hori, 1000 ale lehengo edizioa idazle Nobel bat, oso harrituta lagan hau egisa zan da, beraz, oso pozik, eta eneban espero hainbeste jente oinarrizko errenta baten liburu erosiko zukenik. Zorionak, eskuzio horrekin geratuko gara. Bai, mila esker. Mila esker zuri gurekin egoteagatik, eta zuek ez mugitu, tartetxo bat publizitatera eta bueltan analiziari helduko diogo orain arte. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Esaten omen dute bilbotarrok dena ematen dugula geure hiriaren eta geure jendearen alde. Eta orain Bilboko komertzioak eta ostalaritzak geure babes osoa behar dute. Babestu zeure auzoko komertzioa eta ostalaritza. Bertokoak. Erosi, kontsumitu eta dibertitu Bilbon. Lipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai, bifatu. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria. Zuk badakizulako. Bai, irratia. Naiz irratia. Irratiak, iraganetik baino etorkizunetik baitu gehiago, herri honek bezala. Horregatik gu, etorkizuneko irrati bat prestatzen hasi ginen. Entzun dugu gure podcastekin erritmo onean txukuntzen duzuela etxea. Badakigu autoan entzuten gaituzuela, oinez, autobusean edota tabernan. Informazioa guretzat ezinbestekoa da, eta badakigu zuei ere etxetik informatuak irtetea gustatzen zaizuela. Gehiago flipatzen duzuela gure adituen playlistekin, aplikazioen algoritmoekin baino. Anitzak zarete, eta hemen denontzako dago tokia. Horregatik guztiagatik, naiz irratia, musikan, entretenimenduan eta informazioan oinarritzen da. Baina batez ere, zuek guztiongan elkar ulertzeko moduri honena baita elkar entzutea. Neskak badakigu nola egin. Lasaiaterako gela zelaira. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Ixo, hemen nerea gaitza. Blokeatuta segi. Eman egurra! Euskara, bihotzetik Espainietara. Oraiu! Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez jo zertzuelara, ez dauka emeriturik. Ega first eta abar bai online. Bai online. Sistema de masa, ikasten duzulako zeure kasa. Kontxo, agirretxeta duriz? Igiretxi. Idiriz. Primirin, iztiki, gernekiki pipirrik, kirikiti. Txilidi. Pipirrikin? Tipititikin. Pipirrikin, tipititikin? Bik. Indi? Infinity duzunean, dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, Samsung hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Birgiti?
gaia salatuta eta oraingoan Euskara hizpide izan da, korrikaren 22. edizioak Euskal Herri osoa zeharkatuko du datorren urteko udaberrian. AEKak antolatuta 2022ko martxoaren 31an Amurriotik abiatuko da eta Donostiara iritsiko da apirilaren 10ean. Gaur arratsaldean abestia eta bideokliparen aurkezpena egin dute. Entzun dezagun Nerea Urbizu abestiaren partaidea. Kantu honek hainbat esan nahi dituela esango nuke, ez? Alde batetik ekitaldi bati erantzuten dio, korrikari. Bestetik uste dut ere oso presente daukela bizitu dugun garaia edo urte eta erdi ero hau, ez? Orduan horri ere erantzuten dio. Eta bestetik ere uste dut nahiko atemporala izan daitekela, korrikatik kanpo ere funtzionatu dezaken kantu bat dela. Asko emozionatu gara bideo honetan, bai Sustrai eta bai ni ere, eta emozio asko dago kantuan. Ni ukitu naiz ere abestu dudan momentuan edo sortu dudan momentuan ere bai, ez? Oso gora beratsua izan da prozesua eta kantuan uste dut hori ere ikusten dela, ez? Eta nahiko genuke jendeak ere hori sentitzea edo hori jasotzea. Eta kantu honekin ere korrika egitea noski, ez? Badu indar bat edo ekiteko gogo bat, ez? Bultzada bat bezala ematen du, ez? Hori da korrika azken finean, ez? Harik eta Ane Garziak abestu dute nirekin batera, eta, kriston orea izan da, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxi kantatzea, eta gero beraien parte hartzea, ez? Hori hiru emakume, erdikoak gara, ez? Igurok, eta aurretik ditugu gure guraso, gure helduak, eta atzetik gure txikiak, ez? Orduan ardura hori daukagu, ez? Eta kate horren oinarritik abestua da, ez? Eta honen arira, pantearen beste alboan dugu gurekin, Aitziber Balantzategi, korrika batzordeko kidea. Gabon, Aitziber? Gabon, bai. Aitziber, konta eguzu, hitzekin izango du goiburu datorren korrikak. Zergatik, zer bilatzen du horrek? Hori da, ez, jolastu pixka da hitzekin batetik, baina hitzekin osatzen dute hitzak, eta ekin. Izan ere hitzek osatzen dute hizkuntza, baina ekimenek sortzen dute, eraikitzen dute hizkuntza baten komunitatea. Eta bi hoien beharrarekin sortzen da hitzekin, hitzelkartua, eta hori izan da jolasa. Bada momentua hitzetatik ekintzetara pasatzeko, konpromisoetatik harago joateko, eta hori irudikatu nahi izan du. Horren urtekoa berezia izango da, pandemia bete-betean geundela korrika atxeratu behar izan zenuten, eta horren urtean bengoz, badirudi korrikaren 22. edizioa gauzatuko dela. Nolakoa izan da atzerapen eta prestakuntza prozesu berezi hau? Bueno, atzerapena erabaki hartzea mingarria izan zen, azken finean, inoiz ez dozulako espero ez da horrelako zerbait gertatuko zaigunik. Gero poliki argi ikusi genuen beste biderik ez genuela eta pena eta min handiz atzeratu genuen urte betez. Urte horren bitartean egin behar dana beti ez da, ikasi eta bizi izan duguna irudikatu pixka korrikak bere baitan batzen dituen ekimen guztiak bizi izan ditugun errealitate desberdinetan zelan gauzatu ahal genitun, ez da? Izan ere, pandemiaren bitartean, badakigu denok zer realitate desberdinak ezagutu ditugun, erabat konfinatuta etxean, itxiera perimetralak, eta joan gara poliki agertoki desberdinak aztertzen, eta hori, karrera baldin bada ere korrikaren ekitaldi handiena eta denozai egoten garena, korrikak ere badu, ez da, korrika kulturala, hainbat kontu, eta horiek danak korrika txikiak zelan egokitu, egoera posible horiek guztietan hori eukidugu buruan, ez da, eta hori egon gara diseinatzen, nahiz eta denok gogotsu egon gure ohiko korrika bizitzeko, ez da? Bai, asko ikasi egin duzue denbora edo honetan, baina zu pertsonalki zein irakaspenekin geratuko zinateke? Zein irakazpena, askotan denbora asko izateak ez duela esan nahi lanak
aurreratuko dugunik, eta zemingarria den batzutan buruak esaten dionari kasu egitea, bihotzak beste zerbait esaten dizunean, eta betikoa elkarlan barik ezin dela horrelako ekimen bat sortu, ezta? Hori, eta herriak zenbat behar duen hori ere bai, ez da, denok zenbat bota izan dugun faltan, korrika bera euskara kalean, eta ze behar izan dugun. Urrengo edizioari begira, datak eta ibilbidea nondik nora joango den aurreratu egin duzue, baina noiz ezagutuko ditugu xehetasun guztiak? Bueno, hiek jakiteko oraindik pixka bat itxaron beharko dugu, ezta? Aurkezpenean aurreratu genuen Araban, Amurrion bertan hasiko dela, martxoaren 21an, eta bukatu Donostin, apirilaren 10ean, tartean 2500 kilometro inguru horiek nondik nora ibiliko diren Euskal Herrian zehar, urtarrilaren 17an emango dugu ezagutzera. Pixka bat etzen behar dugu oraindik. Guztio gaude informazio horren zain. Dagoeneko badago aukera korrikaren laguntzaile egiteko, ezta? Gonta eguzu nola egin dezakegun hori? Bai, badago aukera eta gainera gogotxo eta pozik danak hartzeko. Modu desberdinak, ezta? Edozein aekiden gana joz euskaltegietara zein korrika dendetan, dagoeneko hiriburuetan gehienetan ustoia martxan daudela dendak, eta nola ez gure korrika webgunean, ezta? irubebikoitza.korrika.eus. Bertan ere, menua oso argia da, laguntzailean sakatu eta bertan arazo barik, ezta? Laguntzailea guretzat, hori da, laguntzea, ez da 12 euroan erosten dugun pina, baizik eta 12 euro horiek korrika bi urtetik behin egiten dugun ekitaldi horretan zenba laguntzen digun guri, aekari gure eguneroko lana aurrera ateratzeko. Korrikaren edizio guztietan bezala, honetan ere omenaldirako tartea egongo da, ezta? Zer aurkituko dugu 22. edizio honetan? Nik uste dute omenaldi bereziki xamurra edo, ez da, iragarri genuen ja, Pirritze, Porrotz eta Marimototz paiasoak omenduko ditu korrikak, eta zergatik, haien ibilbideagatik, ez da, 34 urte luzez, ibili dira bere haien euskaraz, haien ekimena zabaltzen, ez da, eragin dute, hor daude bai. Holan dira, ez da, gure guztion bizitzan sartu ziren orain 34 urte, eta urte guzti horietan hainbat jendek euskararen autua egiteko erabakiorrak izan dira. Haiek euskararen transmisioa goitik bera eta betik gora, ez da, ume guraso gurazu ume egiten dute, eredu izan dira, euskara etzekitenean ikasi edo betu egin dute, eta gero haien eguneroko jarduna euskaraz aurrera eraman ekiten eta eragiten. Nik uste dut, ezin bat etorri, ez da, gure mezuarekin eta gure aurtengo korrikaren leloarekin, era bat egiten dute. Eta gero gainera, paiazoa diren heinean, ez denatoki ezino behan izango da, gure zirkuan, ateak ireki dizkigute, eta posposik, antxe, urtarrilaren 7an, Tolosan, egongo gara. Bideoklipa eta bestiaren aurkezpena egin duzu orain dela ordu pare bat, hitzekin pentsatu, bizi, eta horretan sektore ezberdineko pertsonak ikusi ditugu korrika. Zer nolako mezua luzatu nahi izan duzue? Pixka bat izan da, ez da, nire horbizuk azaldu duen moduan, egunerokotasunean, egoera desberdinean, hainbat jende, hainbat lagun korrika, arrazoi desberdinengatik. Baina amaieran danak batzen dira gure korrikara, ez da? Nolabait ere korrikan pertsona asko hartzen dute parte,
pentsamendu, sentiberatasun desberdinak batzen duen jendeak, baina azken finean poz berak, indar berak batzen gaitu, korrikaren indarrak, eta pixka bat hori irudikatzen du, egoera desberdinetan, korrika egin, aurrera egin, ahaldundu, ausarta izan eta segi aurrera. Eta bada, pixkat nereak izan bezala oso emozionala, nik uste dut, pop soinua dauka, aurten bakizue, korrika galdiro aldatzen du, eta batzutan soinu batzuk, beste batzutan besteak, eta aurten pixka pop soinuan etorri zaigu. Nere aurbizu Anari eta Anerekin abestu du kanta, Sufreiko Linaren letrak dira, eta nik uste dut ezin hobeto irudikatzen dutela, ez da? Kontatu nahi genuna, edo korrikaren espiritua. Izan ere hori da korrikaren berezitasun nagusiena, edo jende ezberdina hor helburu berdinarekin lotzea, ez da? Hori da. Danontzako dago lekua korrikan, euskara da, danok batzen gaituen indar hori, eta horre ez dago desberdintasunik, ez da? Eta behingoz nik uste dut, korrika garaian, karreran batez ere ez da sentitzen dugula denok indar hori, eta batzutan txiki sentitzen gara, eta ez gara holan sentitu behar, hizkuntzetan ez dago txikirik, ez dago handirik, baina hor benetan sentitzen zara zer handiren parte, ez da, eta hori ere ze sentimendu handia den, zein darra ematen duen, eta ze hunkigarria izaten den. Esan du nere Urbizuk kanta egiten hunkitu dela asko, eta azkenean hortaz asko dauka korrikak, ez da, hunkitu danak hunkitzen gaitu, eta danak batu, desberdinak berdintzen gaitu. Itziber, mila esker, mezu politorrekin geratuko gara. Zuei, mila esker. Martxoan ikusiko dugu elkar seguro. Hori da, errepidean egongo gara. Bai, mila esker, besakada bat. Bai. Eta gaiarekin amaitzeko hortxe duzue korrikaren 22. edizioaren bideoklipa goza ezazue. Libre de la reta
Eta gaia saldatuko dugu gaurko saioa amaitzeko izan ere, nazioartera begira jarriko gara zehatz-mehatz, Ameriketako estatu batuetara gutxienez, 6 pertsona hil ziren aurreko astean Illinoisen kokatutako Amazon merkataritza elektronikoko enpresa erraldoiaren biltegi batean. Aurreko orduetan, denborale batek 6 estatu astindu zituen eta ondorioz, eraikina erori egin zen. Denboralearen abisuak gorabera langileek lanera joan behar izan zuten kaleratzen mehatxuak zirela. Eta, Eneko Ander dugu gaur gurekin, albiste honek atzetik duena komentatzeko. Gabon, Eneko? Gabon. Kaixo. Amazon enpresa kapitalista da, noski. Zer nolako ondorioak ditu kapitalismoak langileen osasunarengan? Galdera oso zabala da eta arlo desberdinengatik hartu aldugu. Alde batetik, bata zuzena. Momentu honetan esan dezakegu lan egiteak hiltzen duela. Euskal Herrian, azken urtean markatu, 61 pertsona hil dira lanean. Eta horrek esan nahi du, hilabetean 5 pertsona direla, 5 pertsona, hau da, bat baino gehiago astero. Eta hori kezkagarria da. Askotan prekarietatearen inguruan hitz egiten dugu, baina prekarietatearen inguruan hitz egiten dugunean askotan da kontratu mota, jardunaldi partzialak, aldi baterako kontratuak, baina prekarietatea hori baino gehiago da. Prekarietatea da aldi batetik bai kontratua, bestetik bai kontratu horren baldintzak edo, soldata, oporak, baina baita ere da edukia da zer egiten dugun lanean gaudenean. Eta ikusten da zer egiten dugun hori arriskutsua dela askotan. Eta askotan pentsatzen dugu ez dela arriskutsua, pentsatzen dugu bakarrik monotonoa dela edo aspergarria, baina monotonia eta asperdura horrek ere gero eragina dauka gure psikologian, eta eragin oso zuzena. Eta adibide oso on bat da gaur egun dauzen arazo zabalak eta gero eta ohikoagoak osasun mentalean. Hori izan galdera, ez da kapitalismoak osasuna jakean jartzen du, baina osasun mentalean ere eragina du eta azken aldian ikusten ari gara, ez da? Askotan teknologia hitz egiten dugunean edo hitz egin dugunean, bizino oso optimista egon da eta zergatik ez da egongo. Baina ikusi dugu teknologiak nolabait gure lana intentsifikatu dauela. Eta kapitalismoak teknologia hori hartu du alde batetik langile asko lan merkatutik botatzeko, ze haien lana makinak egin aldute, hori bai alternatiba emon barik langilei, eta beste aldetik ikusten dugu nola lana intentsifikatu dela. Momentu honetan lana egiten dugu 24 orduz. Etxera joaten gara eta etxean baditugu emailak erantzuteko, deiak egiteko, konektatuta gaude 24 orduz. Badauz legeak eta badau Espainian lege bat deskonexio digitalerako eskubidearen inguruan, baina broma bat emoten duz, ez du inork betetzen. Horrek eragina zuzena dauka gure osasunean eta gure psikologian eta gure egoteko moduan. Ezin dugu deskantzatu. Eta deskantzatzea noski ezinbestekoa da. Hori lan zehatzaren inguruan, baina baita ere sistema bezala zer nolako eskakizunak egiten duen sistemak eta errendimendu maila bete behar izatea, formakuntza, lan, produkzioa, kriston nekea sortzen du eta sekulako frustrazioak ere. Eta gainera, hortik aparte, Illinoiseko kasuari dagokionez, kaleratze mehatxuak egon ziren ere. Non daude langileen eskubideak horretan? Bai, honetaz hitz egiten dugunean, edo Illinoisen kasua ikusten dugunean, di burura etortzen zait, martxoaren 8ko hazikera famatu hori ez dagoela guztiz harremanduta, baina, simbolo bezala hartu zen emakume horiek fabrikan haien baldintzengatik protestan eta nola zituen bizirik. Baina baita ere etortzen zait, Bangladesh burura eta Zararen edo Inditexen enpresak Bangladeshen edo Tailanden egiten dutena, edo Marrokon egiten dutena. Momentu honetan, langileek, gure historian zeharia gehienetan, baina momentu honetan bereziki langilek ez dute inolako babesik.
sindikalgintza dagoen moduan dago, ez Euskal Herrian altzor bat daukagu dekogun sindikalgintzarekin eta sindikatu mailarekin, baina mundu mailan babes falta bat daukagu. Enpresek nahi dutena egiten dute, are gehiago enpresa handiek eta gainera gero eta gehiago exigitzen diote gobernuei. Gero eta gehiago exigitzen diote gure langileen eta orokorrean langile jendearen eskubidak urratze aldera. Eta gobernuek noski orokorrean egiten dute. Eta zure ustez, adibidez, hor Amazon enpresarekin gertatu izan dana, inflexio puntu bat izan da, edo jendeak olako dendetan edo makro komertzioetan jarraituko du erostean berdin-berdin? Ez da gongo eraginik, baina arazoa ez da Amazon, ez da soilik Amazon. Pasaren egunean niko goratzen dut, Amazon azkenean adibide bat da, zera enpresa erraldoi bat, estatu askok baino botere eta diru gehiago dauka, eta da adibide oso bat. Pasaren egunean Amazoneko langile batek TikToken konpartituzun nola distopia bat egoten du. Nola langileen produktibitatea kontrolatzen dituzten bideojoku edo gamifikazioen bitartez. Zuek ez dakit ikusi duzuen kalamarraren edo juego del calamar famatu hori, baina horrelako zehozer zan, pantalla baten kontratzen zuten, zenbat pakete egiten zituzten, helburu bat zegoen eta helburu hori betetzerakoan, orduan baimena zeneukan bainura juteko. Eta urtean zenbat pakete egin dituzu, ea milioira heltzen zaren eta milioira heltzen bazara ondo, baina klaro, kontua da, eta ez bazara heltzen, nun geratzen zara, listak egiten dira, rankinak egiten dira. Badauz premioak edo badauz altzorrak, baina badauz ere engalerak eta badau ere aukera zeu amaian geratzeko. Eta horrelako gamifikazio eta horrelako joku zoroak direnak Amazonek egiten ditu, baina beste enpresa guztiek ere egiten dituzte, handiek egitzenez, eta gero eta gehiago egingo da. Ez da egongo eraginik. Alde batetik, haientzat, azkenan hau da Marxek esaten zuena alienazio, ez da? Geu langileok produkzioaren unitate bat gehiago gara makina bat, gara tornillo bat, gara tresna bat, azkenean. Eta Amazonen eta beste enpresetan ez du eraginik izango, eta seguruenik gizartea dau ohituta, lehen esan dut, Euskal Herrian 60 sindikatuak ataratzen dira kalera protesta egitera, osalaneko arduradunek egiten dituzte memoriak eta informeak, baina gero ez dauka inorako itzulpenik. Onartu dugu, horrelako sistema baten bizi garela, eta alternatiba zein da, askotan da, edo itzuarena egitea, edo txalto dagoen jendea pastilla bat hartzea eta buruko minarekin edo depresio hitzel batekin lanera joatea. Hori da momentu honetan daukagun atrabide bakarra, emoten du. Eneko enpresa handi horiek aipatu egin dituzu izan ere, euren kontrolpean gaude osoz. Adibidez, datuen kontrolarekin, ez da? Bai, niri oso interesgarri eta oso pertinente iruditzen zait, oin dela 3 hilabete edo Euskal Herrian subirautza teknologikoaren inguruan zegoen ataratako manifestua. Zentzu horretan, hor, geu hitz egiten dugunean honen inguruan, edo nik hitzenez, ez na sentitzen neoludita bat, ez na sentitzen teknologiaren aurkako pertsona bat, ez nazelako. Baina bai, horren erabilera, datuekin dago adibide oso zehatzak. Momentu honetan, oin dela aste batzuk, Eusko Jaurlaritzak sinatu du kontratu erraldoi bat Googleekin hizkuntza osoko informazio programa guztiak eramateko. Gaur egun, ea engitzinez, praktikamente ezin zara izan ikasle Googleek ez baditu zure datuak. Ze tresna guztiak Googleen daude. Eta datu hiekin zer? Noren esku daude? Nork lortzen ditu etekinak? Nola lortzen ditu etekinak? Claro, hau ez da idea konspiranoiko bat, hau ez da gure buruan sartuko dira eta boskearekin aktibatuko gaituz. Ez. Ez dira lako gauzak da, benetan, ze demontre geltatzen den gure bizitzarekin eta gure bizitza pribatuarekin, gure datuekin, informazio horrekin, zergatik
hirugarren batek irabazi behar du dirua horrekin, danok irabazi alba dugu dirua horrekin, edo publikoak izan alba dira. Zergatik ez dira publikoak datu horiek makro, datu horiek eta edonork egiten ditu ikerketak. Ze gero, beti gauz hitz egiten, berdintasunaren inguruan eta merkatu libre eta kapitalista honetan, bizi garela en el libre mercado, baina gero guzurra da. Ze gero, monopolio eta oligopolioen estrukturetara jotzen dugu. Gehien dekona, gehiago irabazteko eta gehien dekona gehiago kontrolatzeko. Datuekin ere geltatzen da ez da soilik diru kontu bat, da botere kontu bat ere. Haiek erabakitzen dute nori saldu eta zer baldintzetan saldu. Botere kontu bat da, zenik askotan jartzen ditut, Globo, Delibero eta bestelako plataformen adibidea. Ahazten zaigu askotan, horrelako plataformak guztiz defizitarioak direla. Ez daukatela inolako logika negozialetik, baina badauka logika bat arlo performatiboan edo eraldaketa logika bezala. Globo eta Delibero, besteak beste, Globo eta Delibero hitz egiten dugu, baina gero ezin dugu ahaztu horrelako plataforma nagusienak normalean zaintzaren inguruan antolatzen direla mundu hau mailan. Globo eta Delibero balio dute gure lan harremanak eraldatzeko, goitik bera. Baina Globo eta Delibero hitz egiten dugu, kolaboratzaileak esaten dutela eta ez dutela erabiltzen langile hitza eta horrekin, aitzaki horrekin, langileak ez dira langileak, autonomo faltsuak direla, baina izen hori aldatzena beste askok egiten dute. Decathlonen ja ez daude langileak, Orain, kolaboratzaileak dira, kolaboratzaile horiek langileak dira, baina kolaboratzaile hitzak zer deko atzean? Orain ez nau lan egiten, orain hau kolaboratzen, eta kolaboratzen nagoenez, ez ditut eskubide batzuk, ez ditut irabazitako oporrak, ez da soldata, da premio bat, da laguntza bat, da, ez dakit, zuzer ambigu bat, klaro, haientzat izen aldaketa hori, gero aldaketa legislatiboa bilakatu nahi dutelako. Hori da dekogun paradigma. Eneko, mila esker zure analiziaregatik edo eta gurekin egoteagatik gaur. Mila esker zuri. Eta zuei... Perfecto. Agur, Gabon. Eta zuei, onaino heldu da gaurko gakoak saioa gogoratu astelenean, bueltan egongo garela beti bezala, gaueko 9:00 laurden gutxitan hemen 11 telebistan. Ondo segi, Gabon. Beitu Itziar, hemen zaude, saria jasotzen. Ai, bai, Xabier. Eta hemen etxean, nire medaila gorria jartzen.